preso gaixoen askatasuna eskatzeko Bilbon egongo naiz larun batean. Gertutasunagatik Arantxa Zuluetak sufritzen duen isolamendu krudela salatzen dut, baina baita ere bera bezala hainbat eta hainbat preso mendeku krudel gisa sufritzen duen isolamendu hori salatzen dut. Larriki gaixorik dauden preso guztiek etxean egon behar dute. Larun batean, Bilbon hori salatuko dut. Dispertsioak ere familiaren gain, baina bereziki zahar eta umeen gain izugarrizko eragina dauka. Nik hori salatzen dut. Datorren larun batean Bilbon egongo naz, dispertsioa salatzen dudalako. Larun batean Bilbon egongo naiz, senideekin, lagunekin, Ibon Iparragirreren gatik eta presoen kontra hartzen diren salbuespenezko neurri guztiak bukatzeko. Nik salatzen dut aitia amak astebururo kilometro eta kilometroek egiten kondenaute egotie. Horregaitik zapatuen Bilbon izango naz. Ni larun batean Bilbora joango naiz salatzeko presoak eskubideak dituztela eta eskubide horiek ere errespetatu egin behar direla. Salatzen dut presoek, senideek, lagunek, inguru guztiak pairatzen duen egoera bortitza. Eta larun batean Bilbon ozen esango dugu. Bueno, zapato honetan Bilbon ikusiko gara, ze azken finean herri honek badako aldarrikapen bat eta zerbait konpondu beharra. Eta da, gure euskal preso guztiak herrira edo etxera ekartzea lehenbailehen. Horregatik guztiagatik, Euskal Herrirako benetako bakea nahi dugulako palanka egingo dugu. Euste puntu bat hartu eta mundua aldatuko dugu. Eta horregatik guztiagatik, larun batean Bilboko manifestazioan egongo gara.